Kaixo ikasle maiteok, zelako eguraldia daukagun, ezta? Aurreko asteetan oso eguraldi ona, ikaragarri ondo eta bat-batean euri etorri zaigu, hotza etorri zaigu, haizea etorri zaigu, baina bueno, kurtsoa amaitzen dago, bale? Beraz, bueno, nator aurkeztera aste honetako lana zein izango den. Utzi dazue orain badirudi aterri dela. Eta hotza badago, kolakautxo bat bezala ez dago ezer. Eta beraz, mm, orain ja indarrak hartuta, epelduta gaudenez, bale? Aurkeztuko dizuet zein izango den aste honetako lana, bale? Uste dut gustatuko zaizuela, bale? Beti bezala, txikituko dut nire aurpegia eta egingo duguna izango da boki bat egin, bale? Ez dakit boki bat baldin badakit zer den, baina salduko dizuet, bale? Sartuko gara bokian, utziko dizuet linkean dena, bale? Zuek sartzeko. Sartuko zara bokin. Boki da software bat edo aplikazio bat egiteko abatara. Orduan guk avatar bat egingo dugu. Orduan, try it, it's free, bale? Hemen egingo dugu sakatu. Eta egin behar duguna da avatar bat. Avatar historiko bat. Konforme, orduan, zuek aukeratu behar duzue avatar bat. Zuek nahi duzuen. Azate baterako hemen, aldizkiogu aurpegiak aldatu, bale? Aldugu guk nahi dugun aurpegia jarri. Azate baterako, a ber, aukeratuko dut. Nik nahi dut egin Einsteinena, Albert Einsteinena, bale? Ez da izango erreza, aurkitzea Einsteinen antza daukan norbait, baina ea, a ber, pertsona igual, agian aukeratuko dut hau, bale? Eta orain aldatuko diogu ilea eta bar, bale? Ilea jarriko diogu apurtxo bat horrela, ea, zenbat, ez dauzkago ile ezberdin asko, ea hau. Bai, holako zeo zer, ondo dago, bale? Txapela ez, baina agian beste gauzatxoren bat jarri aldiogu, txapelik ez diot jarriko, baina hilea ez badere ez dauka, a ber, betaurreko ezberdin batzuk, hauek agian, hauek ditu jarrita. A ber, zer gehiago daukagu? Hauek ez, da? Ez, hauek. Un poco feo. A ber, agian jarriko dizkiot hauek? Venga, hauek jarriko dizkiot, zer gehiago? A ber, zer daukagu hemen, betaina, koilarrak eta hauek ez dizkiot jarriko, bale? Orduan, bueno, gutxi gora bera, bibotea zeukan bai, uste bai. Biboteren bat jarriko diogu. Ez daude bibote asko agian utziko dut horrela. Bale, bueno, aldizkiogu aldatu guk nahi ditugun gauzak. Gero, jarriko diogu, a ber, irudi bat, esate baterako hau, bale? Eta zer gehiago, margostu ez dute egingo, bale? Eta gero, garrantzitsuena, bale? Nik daukat, hemen, tekstu bat egin dut oso motza Albert Einsteinen bizitza azaltzen duen. Eta esate baterako jartzen dut. Alemanian 1879 urtean jaio nintzen eta 1955ean hil nintzen estatu batuetan. Fisika eta matematikak asko gustatzen zitzaizkidan eta 1905 urtean erlatibitatearen teoria aurkeztu. Ondi da, kopiatzen dugu hau, bale? Eta goaz ona. Jartzen dugu hemen, sartzen dugu mezua, bale? Eta aukeratu alduzue hizkuntza ezberdinak aukeratu. Egiten baduzu euskera aukeratu bask, aukera duzu bakarrik. Alemanian, 1879 urtean jaio nintzen eta 1955ean hil nintzen estatu batuetan. Fisika eta matematikak asko gustatzen zitzaizkidan eta 1905 urtean erlatibitatearen teoria aurkeztu nuen. Bale? Orduan, sartu zaitezte bokin, egin ezazua zuen pertsonaia eta tekstutxo bat, bale? Azaltzeko berak zer egin zuen, nor izan zen, bale? Hau izango da aste honetako lana, bale? Eta listo, gutxi gehiago esateko. Bestalde berreskurapena eduki duzuen hori, esan dizuet, baldin badaukozue gaindituta edo ez, zuetako batzuk ez duzue entregatu, bale? Berreskurapena entregatu ez baduzu, bueno, barko zarete ezoiko azterketa egitera, bale? Ezoiko azterketa izango da ekainaren 23 edo 24ean. Beraz, bueno, zuekin kontaktuan egongo naiz eta esango dizuet zer sartuko den azterketa hortan eta zer ez, bale? Gaindituta daukazueno kurtsoa zorionak, bale? Hau izango da egingo dugun azkenetariko lana, azkena izango da, seguruenik, eta benetan, kurtso hau oso arraroa izan da, ezta?
COVIDaren historia honekin. Baina, bueno, aurrera, ea eguraldia hobetzen bada, denok kalera ateratzeko apurtxo bat lasaiago, vale? Eta ondo segi, ekipo. Gero arte!